Harrapatu nauzue, nire urte berriaren proposamen zerrenda egiten ari nintzen. Osasuntsuago jan, kirol gehiago egin, hizkuntza berri bat ikasi. Nore engainatu nahi dut, aste bete barru ez dut zerrenda gogoratuko. Urtarrila heltzen den bakoitzean, zerrendak eta asmo berriak egiteari ekiten diogu, baina ez ditugu beti betetzen. Niri behintzat horrela gertatzen zait. Dena den, beti dago berriro hasteko denbora. Ez da beharrezkoa urtarrila esatea. Ekainaren 27 ere, adibidez, data ona izan daiteke, edo beste edozein bat. Liburuetan ere askotan hasiera berriez hitz egiten da. Zeo zer aldatzeko nahiaren adibideak agertzen dira. Gaur, zelabi kantatzen dute zaharrek liburua dakarkizuet. Histori horren protagonista egun batean, batean, atzeraka ibiltzen hasten da. Zergatia ez dago oso argi, baina imagina dezakezue aldaketa horrek beste aldaketa batzuk ekarriko dituela. Gauzak desberdinak izan daitezkeela ohartarazten digu eleberri horrek. Beste ikuspegi batzuk ere existitzen direla. Badirudi gauzak modu berean egin behar ditugula, baina ez da egia. Dena den, liburuak une ona pasatzeko balio du. Eta momentu barregarriak aurkituko dituzue. Ez dakit zuek ere zuen proposamen berrien zerrenda egin duzuen. Horrela bada, bete ditzazuela, desio dizuet. Edo bestela, pozik zu eman diezaiezuela. Hurrengora arte. Eta hasi den urtea, pasa dena, baina hobe izan dadila.